Ados, goma oinaren aurrealdean jarriko dugu, orpoa lurrean, eta gora eta bera mugituko dugu. Autoa azeleratzen bezala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oina eskuinera eta ezkerrera eramango dugu. Ahal dugun guztia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Belauna teloestuko dugu, oina bermatu, eta belauna zabairantz eramango dugu eskuekin lagunduz. Oina jaitsiko dugu, ahal badugu indarra gomaren kontraz eginez. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bi oinekin goma zapalduko dugu eta ebakuntza izandako belauna kanporantz eramango dugu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Goma izterren azpian jarriko dut. Muturrak albo batera eta bestera eraman eta tinko eutxiko diegu. Belaunak banatzen saiatuko gara. 1, aldendu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Goma zangozar ingurura jaitsi eta berdin egingo dugu. Belauna banatzen saiatuko gara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Goma utziko dugu. Pilota hartuko dugu eta oin solaren azpian jarriko dugu. Aurrera eta atzera eramango dugu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Orain zirkuluak egingo ditugu. Kanporantz, 6, 7, 8, 9, 10. Barrurantz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Orain, pilota berriz oinaren azpian jarriko dugu, posizio eroso batean. Arnasa hartu, pilotaren aurka indarra egingo dugu eta mantendu, askatu. 2, 3, 4,
bost, 6, 7, 8, 9, 10. Atsedena. Orain, pilota oinen artean jarriko dugu. Oinen aurrekaldearekin eusten eta puntak gorantz eramaten saiatuko gara orpoak lurretik altzatu gabe. Pilota estutzen saiatuko gara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pilota hartu eta belaunen artean jarriko dugu. Arnaza hartu eta botatzen dugun bitartean estutuko dugu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pilota utzi eta muletak hartuko ditugu. Ahal izan ez gero, ispiluaren aurrean jarriko gara, eta ongi markatutako pausu bat ingo dugu aurrerantz. Lehenengo orpoa eta gero puntarekin ukituko dugu lurra. Atzerantz joazenean, alderantziz, lehenengo punta eta gero orpoarekin markatu. 3 pausu. 4. Orpo, punta, punta, orpo. 5. 6. 7. Mugitzen ari garen hankaren gainean pisua jartzen saiatuko gara. 9 eta 10. Ondo. Oinak muleten atzetik jarriko ditugu eta hanka alborantz mugituko dugu alde baterant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Atxeden laburtxo bat, eta ostika bat emango dugu aurrenantz eta atxerantz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Oinak banandutak eta paraleloan jarri, oin puntietan jarriko gara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bizkarra hormaren kontra jarriko dugu, oinak bananduta. Muletekin edo muletarik gabe egin dezakezu. Ipurdia apur bat jaitsiko dugu, ez asko, Bizkarra ondo jarrita, hormaren kontran. Igo, 2, igo, 3, igo,
Indarra hankekin egingo dugu. 4. Belaunak beti paralelotan jarriko dugu. Gluteoarekin indarrengo dugu, atzeen hartu, eta posizio berberara itzuliko gara. Belaunak apur bat banandu eta tolestuko ditugu. Oin puntak altzatuko ditugu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Orain gauza bera, baina orpoak lurretik altzatzen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeki eta muletak hartuko ditugu. Hankak ahalik eta gehien banatzen saiatuko naiz. Eta pisua hanka batera eta bestera eramango dut. Erdira itzuli eta berriz. Pisua aldatu behar dugu alde batera eta bestera. Erdira, beste aldera. Erdira, beste aldera. Erdira, beste aldera. Erdira, aldaka beste aldera. Erdira, beste aldera. Beste aldera. Erdira, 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 beste aldera. Eta atsedena. Ebakutza izandako oina aurreratuko dugu. Garrantzitsua da behatzen zabaira begiratzea. Ipurdia atzerantz eramango dugu eta izterraren atzealdean nabarituko dugu tiratzen duela. Airea botako dugu tentsioa mantenduz. Hartu arnasa eta estiratu. Mantendu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hanka aldatu eta berdin egingo dugu. Orpoa lurrean bermatu, behatzak zabaira eta ipurdia atzerantz eramango dugu. Arnasa hartu, bota. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta atsedena. Erlaxatzeko zirkuluak egingo dugu aldakarekin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Belaunak ondo soltatu. Bukatzerakoan beste aldera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10.